gogoratzen duzu, ze momentutan izan zenuen ireide e, eskuartean lehenengo aldiz, karta, karta sorta bat? Nire itagaz. Nire itagaz, euki, bueno, berak eh, musera jolasten zeuen, eta ni berak azioaten nintzen tabernatara, ba hori, ba, mus txapelketak e, zeran jolasten deuen, eta dana. Zer bat zan hori? Ba, mar, amaika, txikitatik oso lo ditzogon nintzen. Azkenean, ba, umeak, ba, zelan, zelan direz eta ba beragaz egoten nintzen pilo denbora. Eta orduen horregatik joaten nintzen aitagaz. Zure eskape bia batzan, bai, ez? Bai, bai. Egun baten esan nion aitari, ba, erakutzi e, jolazten. Jo, no? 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 Si. No? Sí. O Tres. Homo tarriga la pequeña, tu. Homo tarriga. Cuatro y medio. eh? 5. Tres, no? Tres. Tu no podías jugar, jugar con Ni nintzen momentu baten nire bizitzan, eh, ez neuela etzetik urtetan. Eta, bueno, ba, gero etapa bat izin neuen nire bizitzan. Eta, bueno, kampeonato batera hasi nintzen joaten, jentea ezagutzen, eta... Nola bait kartek lagundu izute, e, zure bizitza berreskuratzen? Bai, Eta zuretza zei izan zen e, kartak berreskuratzea, ez dakit zure burura etortzen ote ziren txikitako oroitzapen haiek. Batzutan, ademaz, nire aitari esaten nuen. Aita, egun baten e, bat dugu elkarrekin eta horrela hasi ginen jolaztan. Ademaz, beragaz e, nuen kanperatu batzu. Eta, no, es que nos Eh, me eh, gusta, querer. ahí está. Qué bueno. Y orgullosa, además. Sí, La última contigo, sí. Sali, además. Eta pandemia aurretik, itzi dugu kampeonato bat, sei pareja bakarri geratzen dugu, eta bera ez da, gongo bai. E, bueno, bera gaitik bukatuko dut kampeonato hori. Beste bikote batekin? Beste bikote batekin, bai. Etxean, beti daukazu baraja bat? Bai, bat edo gehiago. Ademaz, nire etxean etzatzen dire, dire zen bakoitzean, vamos, lagunek musera jolasten dugu beti. Eta musa, uste uzu, e, euskal nortasunaren parte dala? Bai. orain dala berre urte, hasi sala musean jolasta. osea, gure... Pff, goiaten joaten gara eta... Eta nik uste dut Euskal Herriko jolaz bandala. Euskal Herriko Hablando de Fournier, que es líder en, en el tema de las barajas, y eh, jugando un, un juego del Mustang ancestral, y que, que, que bueno, con tanta, con tanta difusión que tiene eh, y, y expansión, eh, que no saquen eh, barajas de ocho reyes y ocho ases. Realmente, a mí yo me divierto más jugando con el de Hemos barba, cuatro reyes y cuatro ases. Da mucho más... Sí, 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 Te hace lo pensar lo mucho lo más. Lo es lo mucho lo más, más intenso. Es más Es más difícil de casar ¿Es, ¿Eh? es mucho más y Es mucho más qué muchos más querer? puntos Ni le den importante. libre a más mucho gausen Botado Gu, falta, ...pío, pillo, pillo, va, laguna que se gotea, cartita tan de... eh, Chicos, no estáis de menos el juntarnos con la mierda hasta la pandemia, el juntarnos el. No. No <laughs> eh, en las fiestas vaya, que los pegamos, <laughs> las cenas, las comidas. No, no. Que eh, sí, ¿cuándo será nuestro próximo máster, Isma?